Timpano barnean dauzkat oiukatu ziganaren oihartzunak. Umemoko lotxagabea, horiek aldiran eskatxa finaren piurak, zu buruti jota zauden. Aluan eta besapeetan lehen iletxoak deskubritu berri genituen, 12 urteko bi nerabe ginen Katalin eta biok. Bularrak niri bezain beste puztu ez zitzaizkion Katalin eta biok. Lehen aldiz lortu nuen baimena gaua etxetik kanpo pasatzeko. Katalinen ama konbentzitu zuen nirea. Lasai emakumea, gure etxean ondo zainduko dinagu. Pasan mudako ustaien, Bilboko kafeantzazileako preparo bat genuen bat zerbait, eta okurritu zitzaigun ikuskizun bat itea. Bueno, horretik angeneuken ikusentzunazko bat, baina motza iritu zitzaigun areako, eta ikuskizun hau sartu genuen berez areako. Lehengo aurretik angeneuken histeria liburutikan ateratako pertsonai bada, edo? Eta histeria diagnostikatzen dioten emakume baten historia. Gutxi gora, bera? Bai, formatu fizikoan behatara dugu. Komiki, erdi historio ilustratua da. Gidoia bera hartu dugu goiti bera eta Marin eta biok ilustratu dugu. Orduan, testuak izan Ane eta Nereanak dire eta ilustrazioak Marin eta bionak. Polita da azkenean ikustea holtza gainean egin daiteken zeuzer modu fisiko baten. Eta guretzako, ez? Osea, prozesu polita izan da, porque oso aspaldi hasi genduen, bueno, aspaldi, ondela, udaberrian hasi genduen zera bat, udazkenean plazaratu dugu modu fisikoan. Bai, pixka laburtu indugu 20 minutuko formatun kabitzeko, asko besto dugu laburtu, asko, askoz luzeago besto, baina, bueno, pixka egokituta musika be, oin arte Josuk ez dago gurekin jo, eta gaurre, bueno, asko jantzi dut, eta uste dut etorkizunerako fitxaje finko bezala, bai, ona izango dela. Xixiliz gain aurtengo beste proiektua plastikoz koloreak deitzen den liburua da. Liburu kolektiboa da, beti esate dugu kolektiboan lan egitea gustatzen zaigula, ez bakarrik gulau kolektibo bezala ulertuta, baizik eta inguruko sortzaileekin bai. Eta orduan inguruko 22 sortzaile ezberdinei proposatu genien ba, liburu hortan parte hartu zezaten. Eta indeguna izan da testukate moduko bat, bakoitzari eskatu gehienez horri bateko luzerako kontakizun bat idazteko, eta guarduratu geha hurrengoari ba, testu horren bukaera emateaz, eta hola testukate bat osatu dugu. Eta bi liburu horietaz gain, ba, urretik sortutako beste liburuak dauzkagu, Txakur Gorria izeneko mikro ipuña, Hizteria itzasmatuen hiztegia, eta bestetik, bueno, Google joa deitzen diogu izenburu luzegoa dauka, baina pixkat bizilagunen bizitzak asmatzeko edo interpretatzeko indako saiakera bat barne hartzen duen beste liburutxo bat. Eta horietaz gain, nobedade bezala dazkau, Marinek eta Malenek sortutako postalak eta laminak.